Ez da San Juan zurik izango Gasteizko Arriaga Parkean, ez da Judimendin ere horrela jakinarazi dute festa antolatzen duten Foru Aldundiak eta Gasteizko udalak. Arriagakoan familiak biltzen dira gehien bat eta erabakia ulergarria dela uste dute. La seguridad, ante todo, ¿no? Bilbon ez da festarik izango San Juan gauan, ekainaren 23an antolatzen diren 15 su handiak bertan behera gelditu dira. Baita getxon ere, Arrigunagako hondartzan egin ohi diren suak debekatuta daude, udaltzaingoko kideek ingurua zainduko dute. Donostian Konstituzio plazan bakarra egitea erabaki du udalak, baina bihar zehaztasun gehiago emateko asmoa dute eta Eibarren bertan behera gelditzen dira San Juan festa garrantzitsuak eta beraz baita suak ere. Jai giroa dano nahi dugu, baina bai egia da gaurko unian ez dela posible. Hernanin lehen aldia izango da zurik egiten ez dena. Herria jairi gabe gelditzen da, baina bizilagunei arduraz jokatzea eskatzen zaie. Tristuraz, erabaki hau hartu behar izatiaz, baina esandakoa, osasun da lehen etxi behar deguna eta erantzukizunez jokatu behar dugu. Tolosan zer egiteko asmoa duten datozen orduetan jakinaraziko dute, udalerri guztietan segurtasun neurriak betetzen direla zainduko dute.